Markel ongetorri. Eskerrik asko. Ibai Madariaga eta Miel Oyarzabalen eskultura bat, 2023ko eskultura bat iltzatuta geratu zitzaizula esan diguzu. Zer dela eta? Bueno, igual, hasikera baten igual formalki, ez? Zergaitik aukeratu dudan pieza hau, igual garrantzitsu dala uste dut azaldutea. Formalki ikusita eta holan igual era esango gu objektibo baten edo sintetiko baten, azkenean ez dakit. Bestan pentsetan egon nintzen horren inguruen eta badeko zain bat faktoren itzako erakargarri direzenak, ez? Bata dispositibo modura funtzionetan dauelako, ikusi nagoenean bakarrik ez pieza hori, ez? Sortuten hori izan piezak ikusterakoan beti ukidot sentsazioa dispositibo zabal baten modura plantatzen da hori esela bere piezak, ez? Eta lortu egiten da horiela. Eta pieza horrek nitzako badeko ulermenerako edo ez dakit, azkenean espazioarekiko erlazio moduko bat dekola eta ulermen asko ukin alde dauzela, ez? Gorputz horrekin. Gero beste parte baten be, ez dakit, humila dela uste dut. Materialen aldetik eta gero konstrukzio partetik be bai, ez? Eta gero simbolikoki be, zelan da, ezi baten forma daukolako, ez? Eta ezi forma horrek espazioarekiko elkarrizketa bat aktibetan dauelako, ez? Automatikoki, hori nire ulermenean, ez? Eta nitzako oso interesgarria da zelan gorputzek edo gauzek zelan espazioarekiko erlazio bat sortzen daurien edo espazio zelan bersignifikatzen daurien, ez? Eta pieza horrek uste dut hori ekartzen doztela burure. Zuk eukidezu harremana pieza horrekin nolabait ere, personala ere esango nuke, pixka zein izan da zure harremana? Bueno, nik urteotan ikusio da eurek lanean, Ibai gaziten dut lan, eta badakit, hori, lehen esaten hauena, ez? Azkenan oso humila dela, eta lan planteamentu modura ere, beti bilten direzela, egunerokotasuneko elementuak, igual, ibili sentirala, ez? Berbegiratzen edo barriro ez dakit, eguneroko gauzak birplanteatzen, ez? Hain sartuta dekogu zen horrik, beste modu beten ikusten. Eta esanguratsua da, nitzako azkenean zelan, eurien estudio etxe horretan, zelan egoten ziren material guzti horrik, ez? Egurrak, adreiluak, hormigoizko blokeak, eta azkenean zer erlazio eukien eurik material hauekin, ez? Eta zelango konbertsazioak emoten zirezan, orduan hori beste elementu importante bat dela, uste dut. Harreman modu hori edo pixkat erabiltzea, aipatu dituzun material industrial arruntak eta erreminta arruntak erabiltzea, zuk hori zure praktikatik gertu sentitzen duzu? Bai. Bai, osa zure lan egeterako orduan. Ez dakit bakarrik material industrialak, baina bai uste dut dela aktua egiteko modua, ez? Egunerokotasunean igual dekogu zen gauzak asko guztetan jata beste kolega batekin usuegaz askotan, ez? Esaten dut el malber edo las blurry lenses, ez? Dira gure kontzeptu batzuk, baina askotan nolan utilizar como una especie de visión como un poco desdibujada edo desenfokautako como visio bat, ez? Visio pixka miope bat edo. Bai, holango movida bat, ez? Gustetan jatala como ariketa horitea, ez? Egunerokotasuneko gauzekaz eta askotan hori izaten dela nitzako igual prozesu edo bai prozesuetan como hasiera bat, ez? Txarto begiratzea edo txarto esaten dudanean da hori, no mirar como miro todos los días, ez? Piskat, etorrezeteko gora, buruan ez dukan referentzia baina egon zan uda hontan Artiumen Chantal Akerman zinemagilean inguruko zera bat, jardunaldi batzuk egon zian, da etorri zen urtetan bere pelikulak montatu zituen pertsona, Claire Atherton, eta elkarrezketa bat egin nion, da hor esatezian, gaur egun ikusten dana, bera zineman gainera bereziki, danakala kriston definizio. Osa, esatez, hobeto ikusten duzu pantaila baten definizio laude ez dakizen bateko horrekin begiekin baino, ez? Eta berari aldiz, desenfokazio hori edo beste modu batera grabauta dauden gauzak ikusteak
ona egiten ziola nolabait ere misterioa ere bazegolako eta pixkat misterioa bazala bere praktikaren parte bat. Ez dakit igual begirada desenfokatu honek zuretzako honek zerbait oi hartzen egite dizu. Bai. Edo ez, edo... Bai, horretan justo, oin esaten duzun nenean, azkeneko denboran be egonaz horren inguruan be pentsetan, ez? HD horrek, una especie de ultradefinizion, horretan gabiz azken aldien, horren sentsazioa dekot. Eta horrek ekartzen dauenan, neure ustera da askotan, ez dakit, objetibidade obligau bat, ez? Gauzendako. Eta horrek eramaten gaitu askotan ere irakurketa konkretu batera, beti, ez? Eta de repente, ez dakit, erresistentzian kontra doan nire ustez, eta bebai subjetibidade galdu iten da. Eta el malber edo blurry lens honek, blurry lens, ustot esaten ginula, berdin da. Bai, blurry da, como lausotua edo ez? Honek eskintzen dutzuna da, como subjetibidade altuago bat gauzendako ez, edo gauzik ikusteko orduen, edo por lo menos erlazionatako orduen bebai. Eta uste dut, diferentzia hori nabaria dela, que me parece bastante interesante, ez? Ukita kontuen hori, ez? Azkenean barriro be, piezan moduen uste dut pasetan dala ikuste horrek edo vamos a decir, kasu honetan irudi horien kasuetan bebai, irudi horiek dispositibo modura jokatzen dauriela, ez? Eta ez direzela irudi konkretu batzuk, edo de repente guztiz, ez dakit, aktibo dauzela, edo aktibo baten moduan lertuak direzela bebai, ez? Piskat, arkitektura ez dakit aipatu dugun, baina artistetako bat Ibai arkitektoa eta zure lanean ari zera, eta berarekin, eta, hemen gidoianakan jarrita, igual errezkeria dela arropagintza edo jantzegintza eta arkitektura lotzea, baina, nik hor egin nuan berehala lotura bat, ez dakizuk hori ikusten dezun, pentsatzen dezun termino horietan, edo... Nik uste dut, pentsetan botulan nitzako arropa itea edo objektuak itea edo espazioarekin lan itea be izan dela azkenan eskusa bat, ez? Viabilizazio puntu bat gauzendako. Arropa itea kointzidentzia bat izan da, objektuak itea beti ukin dut amets modura, ez? Eta akorretan hasi bai unibertsiadea hasi nagoenean, apurbeten be diseinua hasi nintzen ikisten, apurbeten objektuak landu nahi nituelako, ez? Viabilizazio puntu bat, azkenean nitzako egunerokotasunen deko guzen objektuak edo dauzen aktu horiek garrantzia handia dekie. Alde batetik, uste dudalako, errealidadea konfiguratzen dauriela, ez? Azkenean, eta horritan pentsetea objektu horietan, jantzi horietan, espazio horietan pentseteak, parte baten, ez dakit zelan esan, erronka baten aurran ifinten doztie, eta aldi berean me dan un placer muy grande. Da un placer cuando te duele las encías. Badakizu, que te aprietas y te duele baina te gusta. Eta, denpora luze emoten dut horretan, ez? Eskusak dire, baina horritan, ez? Eta imaginetan esaterako objektu bat sortuten dodanean, edo buruen deko danean, edo arropa bat planteetan dugunean estelaketanik, hori ez? Imaginetan zein izango dan bere erabilpena, edo zer ekarriko dauen arropa horrek erabiltzailean bizitza horretan, ez? Pixka bat, arropan eta hemenen proiektuan sartu aurretik azken galdera bat egin nahi nizuke, eta da, aipatu dezulako lanean ari zeretela zu eta Ibai, kontatuko zeneak pixka bat zertan ari zeraten albaldin bada, edo baldin badago oraindik oso hasieran eta nahi baldin badezu pasatzen dira beste galdera. Justo kurioso da, leidarekin egonaz berbetan kotxean, eta Ibai ezetu nahuen oindala denpora asko. Beraia lanean egoan Mielekin, berak arkitektura ikiz zauen, estudio baten be lanean egon zan, eta Ibai gezpasadana, Ibai pertsoni oso importante bat da nitzako, beragaz asko ikasi dut, ofizioaz, ofizioaz edo iten dugunen inguruen beragaz asko ikasi dut, era pertsonalen be asko ikasi dut, eta nik uste dut asko ikasi dugula biok, ez? Eta uste dut, zer iten dugun definidutea zaila dela, aldi berean errealitate puntualtu bat daukala. Ze azkenean bat danaz izan, esaten dut zudan modura, eskusa baten modura, ez? Ze azkenean erlazioa zan basea, gure basea, lan indugu erlazio sendo bat eukiteko, eta hortik eskusak agertzen joan direz, ez? Eta bakoitzan nahietatik eta nahi kolektibetatik, de repente, zelan da, situazio desberdinetan ikusi gara. Orduen,
esaterako aurten heldu jakun proposamena talde baten direkzio kreatiboa eramateko, proiektu musikal baten berri baten direkzio kreatiboa eramateko, eta ontxe bertan, badekoguz, tailerran iten dugu zen lan guzti horietan, gehienak objektu formartzen daurie, baina beti esaterako oin taberna bat gabiziten, taberna proiektu bat, eta orduen oso eklektikoa da dana, baina basean erlazioa dago eta hori niretzako oso garrantzitsua da. Ze polita. Bai, erlazioa eta hortik ikusten dugu zer gurogunin, zein den apur bat enuntziatua, edo zer sartzean dan, estudiora, eta hortik bilten gara. Eta, dramas, komedias y todo tipo de cosas. Baina horrik aurretik jarten dugu eta gero lana dago. Eta hori niretzako oso garrantzitsua da. Ointze gehiago, lanera. Ze polita.